Hasi da teleberria eta gaur ere gauza asko ditugu kontatzeko. Ez alda horrela, Ibor? Bai, alaxe da, baina hori hartu nire joan den aztekan, egura den irabatzen dugu. Gipuzkoa, Nafarroa eta Bizkaiaretikan oso eguraldi dator, baina Araba eta Lapurditik oso txarra, baina espero dut ala ere asteburu ona pasatzea. Azkain eta orain hori hartu nire joango gara. Bueno, eta orain oiartzunera joko dugu, bertan dugulako uraz moro gure lankidea. Kaixo arratsaldeon, esan duten bezala, oiartzunera goaz, bi gaztekin hitz egitea. Kaixo arratsaldeon. Vamos a dónde va. Ondo. Zertako apuntatu zehazteko ere? Lagun berriak egiteko eta dibertitzeko. Eta zu? Arratsaldeonak pasteko eta lagunekin egoteko. Bale, oso ondo. Hemetxe ditugun beste bi gaztiei galdetu dugu diegu. A ber, mutilak, torri mesedez. Kaixo! Zuek ja, kuadriatekin apuntatu azte beste. Bai. Eta guaintxe bertan zaizazte. Jolasten? Zertan. Palmak ematea. Eta hau zer da, kuadriatekin? Bai. Bale. Gaur izan da gaurko guztia.